Kaixo, Agustin Urreta Bizkaia naiz, Magale eta Salesiar ikastetxeko zuzendari pedagogikoa. Aurkezpen bideoa ikusi badezu, bertan gaur egun gurekin ikasten ari diren ikasle batzuk azaltzen ziren, eta baita ere orain dela urte batzuk guregana etorri zirenak, eta gaur enpresa pribatuan, osasungintzan, tailer bat montatu duten, eta horrelako ikasleak azaltzen dira. Ikasle horiek guregana etorri zirenean, amets bat zuten, desio batzuk, helburu batzuk, eta guretzako oso harro uzten gaitu ikusteak amets horiek egi bihurtu dituztela. Hori da hain zuzen, zuekin egin nahi deguna. Zuen ametsa, zuen helburuak betetzen laguntzea. Begira, aurkezpen honetan, azpimarratu nahi deguna da gure ikastetxeak dauzkan puntu sendoak. Eta puntu guztien artean nik 5 aipatuko nituzke edo azpimarratuko nituzke. Lehenengoa, ikastetxeko hezkuntza proiektua. Eta horretarako, Jose Luis Pinedori eskatuko diot gure zuzendari titularrari hezkuntza proiektuaren ildo nagusienak aipatzea.